47ak herrian plataformak deituta elkarretaratza egin dute Bilboko aste nagusian 11/13 sumarioaren aurka Bilboko udaletxe aurrean. Ibon Meñikarekin izan gara auziaz hitz egiten. Zoritzarrez urte luzeak dramatzazkigu ba, egoera standby egoera batean, ez? 2013an hasi ziren preso eta ieslarien eskubien aldeko eremu ezberdinetan lanean genbiltanen aurkako operazioak, Guardia Zibilak sustatu zituen operazioak, eta geroztik egoera ez egonkor iraunkor batean bizi izan gara kasi azkeneko 6 urteetan, ez? Behin-behineko egoera batean gaude, hainbat lagun 11 konkretuki behin-behineko espetxealdi bait ere pairatu izan zuten, hainbatek bait ere fidantzak, 15ero sinatu beharrak, leku judizial batean, esatutik ezin atera eta batez ere azkeneko urteetan bizitza izoztua egongo balitz bezaren sentsazio ironkor batean bizi izan gara, ez? Zergaitik emon ziren horrelako gertaerak eta zergaitik epaiketa hau? Galdera nahiko pertinentea dirudi, ez? Eta batez ere 2019 urtean Euskal Herriko testu inguruan, ez? Guretzako era bat anakronikoa den zerbait da. Ez dio erantzuten gaur eguneko egoerari, ez herriari, ez denborari. Erantzuten dio Estatu Espainiarrean nahiko ohituak izan gaituen estrategia represibo, iraganezko estrategia represibo bati. Eta bere bitartez, gure ustetan behintzat, eta nahiko agerian geratzena da, iragan batera katramilatzeko asmo bati erantzuten diola, ez? Berriz pistalak, totako de penala, frogak sinezte zinak danak, berriz eta bazikinak konponbiden, once again, X/Iden, makrosumario bat berriz eta berriz de Madriden. Injustiziai aurre egiteko eta pluraltasun hori aintzat hartuta, Bilboko aste nagusiak badauka bere baitan guk planteatzen eta bultzatzen ari garen horiteko sustratua bera, ez? Orain dela urte desente, 78. urtean, jende zoro batek plantatu zuen, ez? Eredu oso bati loturiko alternatiba plantamendu oso bat plantatu zuen, eta 40 urte geroago oraindik orain indarrean dago, bizirik dago eta lanketa izugarria dauka eta plasmazio izugarria dauka, ez? Eta gure ustez bait ere horrelako makropeketa bati aurre egiteko modu oso emankor bat izan zitekela iruditzen zitzaigun, ez? Injustizia handien aurrean bestelako eredu oso baten erikuntzarako aukera bat emoten alzigula, ez? Horren bi elementu horiek ustartuta plantatu genuen aste nagusiko egitarau kompleto horren baitan aldarrikapen honek bait ere bere lekutxoa izatea, ez? Ez bakarrik mobilizazio ereduan, ikusten duzuen bezala bait ere hainbat txosnek bait ere bere egin dute aldarrikapen hori eta gu zentzu baten oso eskertuak eta oso pozik gaude jasotzen ari den erantzunagaitik, baina guretzako eta beti errepikatuko dugun bezala 47ak herrian bai, baina batez ere makropekete honi ez, konponbideri bai eta batez ere horren baitan oraindik orain konpondu gabe dagoen presta ieslarien aferari soluzio agenda bat martxan jartzearen beharraren aldarrikapenari azpimarra egin nahiko geniok, ez? Iruditzen zaigulako hor benetan garrantzitsuena ez garelako bakarri gu, ez gaituzte bakarrik gu epaituko, baizik eta gu epaitzaren bitartez elkartasuna, eskubideen urraketa eta preso eta ieslariak etxean izatearen eskubidea epaitzeko modu bat edo izango dela, eta beraz garrantzitsuan ari heldu beharko geniok, ez? Preso eta ieslariak etxean egotea eta preso eta ieslarik gabeko aste nagusi bat nahi dugula aldarrikatzea, ez? Eta nik uste dut Bilboko aste nagusia konpartxekin batera eskenatokiriko beren adori aldarrikatzeko eta ikusiko dugu aber zelako erantzuna dugun. Baina zoritzarrez Bilboko jaiak amaituta gutxira gu geuk itzordu bat sarria badaukagu, ez? Entzutegi nazionalean, ez? Irain 16an gure aurkako, gure 47 aurkako epaiketa baten lehen eguna bihurtuko dalako. Eta guzti horrek gainera nahi edo nahi ez lotura zuzen bat dauko egungo testu inguruarekin.
ba, ikusi dugu azkeneko gunetan, ez? Ba, are gehiago, ba, presto ieslarin aferarekin baitere, ba, ba, testu inguruak zen motako eragina daukaten baita jaetan ere, ez? Ta gu, guretzako behintzat, benetan garrantzitsuna edo sakonekoari erantzun beharko geniok lan gaude, ez? Gu geu baitere ez ditugu presoak argazkitan nahi, gu geu baitere ez ditugu txosentako hormetan itxatziak egon nahi. Gu benetan nahi duguna da preso eta ieslarien afera konponbide agenda baten baitan jartzeak, eta horrek izan nahi duena da, ba, etxeratzerako bideko bide adostu bat egiteren beharra badagoela, ez? Eta horrek ziurrenik ekarriko du, ba, bestelako, ez? Bigarren mailakoak izan daitezkeen bestelako afera batzuek igual, ba, esain besteko garrantzia edukitzea, ez? Irutzen zaigulako eta testuingurekin nahiko lotua dagoela, ba, nahiko asmo ez dakit esan, ez? Desegoki batzuk egon daitezkelako, ez? Apurtxu bete iraganari lotua egon daitezkeen adierazpena, jarrerak, egitekoak, eta ez dugu uste horrek inongo meserik egiten dionik ba, aurrera begiratu nahi duen herri bati, ez? Eta iruditzen zaiguna da, benetan, ba, sakoneko eztabaida eta aferei ba, saieste nahi bat edo bati erantzuten diola. Eta iruditzen zaiguna da, benetan, gaur egun, anakronikoa nadana da, 50 urtez indarrean dagoen espetxe politika ankerta sistematikoa. Ez daukana zentzurik dispertsio politika da. Ez daukana zentzurik da, gaixotasun sendatzen dituzten presoak oraindik orain espetxetan egotea. Ez daukana zentzurik da, oraindik orain, ba, hainbat umek milaka kilometroak egin behar izatera bere ingurasoak bisitatu ahal izateko. Eta horreri erreparatu beharko lioke ba, egungo ba, klase politikoak eta instituzioak eta barrak. Ez? Eta horreri baitaren dagokin babesa adirazi. Hoiek ere badirilako, ez? Ordezkatzen dituzten pertsonak eta indarte eremu bat. Ez? Eta iruditzen zaigu horreri erreparatu baino, ba, eztabaida antzuak eta zarata asko sortarazten dituen elementuei, ez? Heltzen diela maiz eta iruditzen zaigu horrek, ba, demostratu dago herri honetan horrek ez diola inongo meserik egiten eta iraganean bizi izan ditugu. Eta etorkizunean ba, eskubideak guztientzat errespetatuak izango diren herri baten eraikuntzarako oinarria bestelako bat izan beharko litzateke. Eta hori halabeharrez preso eta ieslarik gabeko herri baten eraikuntzaren bitartez hasi beharko litzateke ere. Beste hainbat eremu bezala eta horreri erreparatzeren beharra badaukagu, ez? Eta de hecho demanda hori egiten dugu, ez? Instituzioak eta ardura politikoa dituztenek heldi zaioten urteetan, hamarkadetan hain sufrimendu lasgarria sortarazten duen elementu horri. Eta ziurrenik bestelako egoera baten aurki gaitezkela kontuatuko gara. Eta danok irabazle atarako gara, ez bakarrik sufritzen dituzten pertsona horiek. Danok atarako gara irabazle eta beste aste nagusi bat izateko eskubide izango du guztio. Iden defensaren defensa pensanun gauden, elkartasuna da bezeik dagoain tribunalan paren. Audientzi nazionala nahi du nahi den, berriz silenzio en la sala eta gu berriz ezkea isiltzen. Aldarrikapen eguna izan da gaur Bilboko aste nagusian. Pentsiodunek dituriko manifestazioan 20.000 pertsona baino gehiago bildu dira. Horrez gain, 11/13 sumarioen aurka elkarretaratzea egin dute 7:30 udaletxe parean. Ontzak eta Txomin Barulloko kideekin ere izan gara gaurkoan. Eta gaur gauez Bilbora hurbiltzen denak Lier edota Makonak bezalako taldez gozatu ahalko du.
20.000 lagun bildu ditu pentsiodunek gaur egin duten manifestazioak. Astelenero legez bete dituzte kaleak, gaurkoa 85. aldia izanik. Berezia izan da astelen hau, Bilboko aste nagusiaren baitan bildu baitira pentsio duinak aldarrikatzeko. Hala, Pedro Sánchezen gobernuari arduraz jokatzeko eskatu diote, baita patronalari eta zenbait alderdi politikori ere. Nabarmendu dute, azken bi hauek pentsio sistema pribatuak bultzatzen aritu direla. Azkenik, gomita luzatu diete herritarrei adineko pertsonen nazioarteko eguna dela eta urriaren batean egingo duten manifestazio handira joateko. Yeah.
gazte nagusia bakarra dago hamar gauekoa munduan. Abuztuen Bilbon danok kalera katuek. Hemen txago de Txomin Barulloko kideekin batera, nola hasi dituzue jaiak? Ze balorazio egiten duzue Leonko egunetaz? Ba, oso positiva balorazioa, lehenengo bi egunetakoa. Egia esan da, ba, urte osoan zehar lan egiten egon ostean, bilerak egon dira, ba, azkenean montajean egon gara azte bete lehenago, eta ba, oso pozik dena martxan jarri dugulako, eta bueno, azte oso daukagu aurretik oraindik. Konpartza historikoa zarete, 40 urtez baino gehiago, nola lortzen da hori? Ba, lortzen da, ba, jendearen implikazioaz, eta urtez urte, ba, gogoz betetzen. Aste nagusiak 9 egun eta 9 gaun ditu, eta bukatzen direnean, ba, pilake kargatze ditugu berriz, eta gogoz, ba, beste urte batez. Ba, un montatzeko eta jarraipena emateko gure 41 urtei. Jaia eta aldarrikapena batzea errez alda? Ba, uste dut bai ez, azkenean da, ba, hori saiatzea, eraginekin egoten gara, Osakidetzako anestesistarekin, eta hori, ba, bai, konfinatzen da, ba, ondo, ondo, saiatzen gugu. Ba, golekua orduan aldarrikako ez da. Beti. Eta zein da zuen aurtengo egitarauan izarra? Ba, urten apustu egin dugu batez ere antzerkiaren alde. Ba, programazioa pentsatzen jarri ginenean, ba, jarri ginen pentsatzen hasiera batean, jaietan, ba, 68ko hartan, zein izan zen benetako ideia, ez? Garai hartan jaia bakarri ziren zezenak eta gero berbena bat. Eta hori zegoen batez ere, ba, jende aberatsan entzat. Eta herriak ez zeukan jairik disfrutatzeko. Orduan esan genuen, bueno, ba, aurten egingo dugu, gogoraziko dugu hori, eta ekarriko dugu antzerkia, ba, printzipioz goi klase entzat den hori, ekarriko dugu, ba, txosnara, herrira. Eta aurten hori, apustu egin dugu antzerkiaren alde, eta azte azkenean, ukiko dugu arratsaldeko segitatik aurrera, antzerki lehiaketa bat, berezia izango dena, ze antzerki horretan parte hartzeko, antzerki lehiaketa horretan parte hartzeko, guk eskatu diogu izaera soziala izatea gaiek. Eta zuek txanda eta txanda artean, zer ez duzu galduko aurten jaietan? Gozamena, ez dakit, gozamena, nire ustez. Eta, bas, hori, indartzea, ba, eginaldugula turnoak eta gozatzea eta ondo pasatzea. Eta, bueno, hori, ondo pasatzea. Kontzertu emate do buruan daukazue? Ba, kontzertu amakonak dago gaur, uste dut. Hori, ni normalen ez du galtzen. Eta besteren bat, ba, ikusi beharko gu, egunez egun, ere bai. Ze turnoa baukagu, ba, turnoa etorri behar gara. Eta kontzertuak utzi behar ditugu apur bat alde batera, baina gauden kontzertuetan, ba, dena ematen dugu eta horrela konpentsatzen da dena. Ondo, ba, jarraitu lan talan eta ondo pasa jaietan. Eskerrik asko. Bilboko uretan Mari, Mari, Mari jaia dato. Abuztuan dano zareta gazte. Ontsa konpartsako kide Adrianekin gaude gaurkoan, nola zituzue jaiak? Beno, momentu ez nahiko ondo. Uste dut, ez nago ziur, baina uste dut atzo, alde txarra atzo dirudienez tipo eraso pare bat egon zile, ez nago ziur, horrein ez dago tal, baina bueno, hori da betiko alde txarra, eta erradikatzeko zerbait da, baina horretaz aparte gure, osea, gurekiko nahiko ondo, a gusto, a ber, azkenean hau montatzea palizu handia da, baina, joder, ez dakit, azkenean, bebai, pizkat gratifikante da, ikustea, en plan, hori lan horrek, en plan, emaitzak ematen dituela, eta, momentu ez nahiko ondo. Konpartza historikoa zarete, 40 urtez baino gehiago, nola lortzen da hori? Azkenean, esan duan moduan, azkenean lan potentea da, baina ebai, adibidez gure konpartzan, osea, adina abanikoa megazabala da.
Gizir, nire gona iteke lan egiten, en plan, 18 urteko pertsona batekin eta 80ko pertsona batekin. Alboan, eta orduan azkenean, bai, erlebo generazional hori bai laguntzen du, baina azkenean lan potentea da, eta, bueno, bizka bat, ba hori, era batean militantzia kontu bat da, osea, gizir, bai egiten duzu, ze, ez dakit, kultura sortze da, aldarrikapenak egitea, azkenean hori horre erramatea, zaila da, baina egin daiteke, horrezagatik, egin du hori, 40 urtean zehar. Jaia eta aldarrikapena beti lotu izan duzue, zein da urtengo mezu nagusia? Bueno, nahiko obvio da. Konkretuki, hori, bueno, Elizan kasu ugari daude, bueno, pedofilia kasu ugari daude, eta gure ustez, osea, hori jasen zina da, eta gainera, kasuak estaltzen dituzte, agertzen dira gotxainak, toki batxetako gotxainak esaten, eskeban provokando, eskiz dakit zer, eta guretzat hori jasen ezina da, eta hori, ba, salatzeko era bat da, azkenean beti salatu gara dekorazioetan, bidezkoak ez diren edo zuenak ez diren guretzat gauzak salatzen, eta hori, gure aldarrikapenak egiten, eta beno, hori da kontua. Eta egitarauari edo programari dagokionean zerbait azpimarratzeko? Gure programari buruz? Beno, ba, egunero ditugu goizean tailerrak, gehienez zumentzako goizekoak, baina beno, bai bakagu hori, gara gara daztak eta hori, bai helduentzako, eta ia arratsalde guztietan kontzertuak ditugu, eta orduan hori hurbiltzeko, nahiko ondo, giro nahiko da. Ba, eskerrik asko, eta jarraitu lanean eta jaiak gozatzen. Eskerrik asko zuei.
arazoa batez be saltzaileek egunero egiten dituzten pedidoak jasotzen dira arratsaldeko lehenengo orduetan. Prozesu bat dago administrazioan hori dana batu edo bildu egiten duena eta gero hortik aurrera saiatzen gara ahalik eta lehenik preparatzea edo eta baita ere hurrengo egunean joan behar diren kamioiak ahalik eta gutxien eta hobeto beteta joatea. Arratsaldeko lehenengo orduetan jasotzen dira pedidoak eta orduan hasten da batez be biltegiko lana. Badaukagu lantalde handi eta on bat, lau bost bat ordutan hurrengo eguneko lana ateratzen dutena. Kami guztiak betetzen dituzte hurrengo egunean bezeroei produktua heltzeko.